exoplanet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Urteari hasiera ona eman izana espero dut eta ongi astearekin batera informatuta hasteko, hementxe azken 15 aldi honetako albiste nagusiak. Munduko temperatura globala lehen aldiz igaro da 1,5 graduren langatik. Inoizko urterik beroena izan zen 2024a. Europako batzordearen Kopernikus zerbitzuaren arabera. Batez besteko temperatura 15,1 gradukoa izan zen. Industria aurreko aldian baino 1,6 gradu beroagoa. Bitxilore solar parke fotovoltaikoak ingurumen inpaktu nabarmenak izan ditzakela ohartarazi du Eusko Jaurlaritzak. Gasteizen kokatu asmo duten proiektuak izan dezakeen ingurumen eragina ohiko prozeduraz behatu behar dela esan dio Jaurlaritzak enpresari. Arriskuak ikusten baitizkio eguzki panelen parkeari. Aroztegiko 7 auzipetuak absolbitzeko eskatu du Baztango batzar nagusiak. Eskualdeko udalak proiektua geldiaraztea galdegin dio Nafarroako gobernuari, eta bat egin du otsailaren baterako manifestazio deialdiarekin. Hautetsiek ingurumenaren arloan hartutako konpromisoak bete ote dituzten aztertuko du Bizik urtarrilaren 25 eta 26an. Talde ekologistak jardunaldi batzuk antolatu ditu Baionan. Metamorfosi ekologikoaren itunak zer bilakaera izan duen ikusteko. 8 ibai eremu lehengoratuko ditu Arabako Foru Aldundiak. Ibaiak Natura 2000 sarearen parte dira. Foru gobernuak ia 100.000 euro jarriko ditu ibai ondoetan berezko flora landatzeko. Horiek aspaldiko partez albiste nagusiak eta jarraian Lerroburu Zaragoko edukiak. Gaur Kinka podcastean, emisio gutxiko eremuak, adabaki bat mugikortasun eredu ausartagoen eskasian. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu atarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Kaixo nagore, berriz ere hemen, zer moduz? Kaixo Oli, ni ondo, gustura, eta zu? Hombre, oso ondo, oporretatik bueltan, beti dago energia gehiago eta beti da xamurra. Tira, zer terminorekin hasiko dugu 2025? Pasaden saioan, iaz, erreportajean izpide izan genuen termino batekin, hain zuzen, izan ere aipatu genuen, baina oraingo honetan sakonxiago landuko dugu, edo saiatuko gara behintzat. Ados, eta zer terminotaz edo ari gara, zeren dagoeneko iazkoa ez dut ongi oroitzen. Karbono merkatu. Orain gogoan dut, karbono merkatu. Gogoan dut kopari buruzko erreportajean, hitz egin zenuela horri buruz, izan ere biltzarrean bertan erabaki bat hartu zela, gaiaren inguruan. Hori da, horregatik ekarri dut berriz, baina lehenengo, Elisa Saiz de Murieta, EHUko irakasle eta beste 3 ikerlariak horien inguruan esan ziguna oroituko dugu. Primeran. Karbono kredituak dira nolabait, adibidez, herrialde batek
karbono kredituak saldu ditzake, demagun herrialde batek baso edo oiana handiak dituela, karbonoa surgatzen dutenak. Bueno, surgatzen duten karbono hori isurpen handiak dituen herrialde bati sal diezaioke konpentsatzeko nolabait, ez? Karbono kredituek forma desberdina hartu dezakete, nik adibide bat besterik ez dut jarri, baina forma desberdina hartu dezaketen. Nolabait egiten dana da, saiatzen dana da, esaten, bueno, badaude herrialde batzuek murriztu behar dutena, baina oraindik ez daukate gizartea edo teknologia edo ekonomia murrizteko moduan. Beste batzuek aldiz badaukate excedente bat, ez? Behar dutena, baino karbono gehiago daukat. Orduan, egin daitekena da ezarri merkatu bat eta bi horiek harremanetan jarri konpentsatzeko gehiegizko isurpen batzuk, beste batzuek soberan daukatenarekin. Hortxe, Elisaren azalpena, adirazi bezala karbono bonuen salerosketa moduko bat da, karbono merkatuetan egiten dena, baina definizio osagarri zehatzago bat ere emango dizut Nazio Batuen garapenerako programan dutena irakurrita. Karbono merkatuak berotegi efektuko gasen emisioak murrizten edo ezabatzen dituzten jardueretarako finantza pizgarriak sortzen dituzten merkatuak dira. Sistema horietan emisioa karbono kreditutan kuantifikatzen dira eta kreditu horiek erosi eta saldu egin daitezke. Karbono kreditu negoziagarri bat zehazki, tona bat karbono dioksido edo murriztutako, baitutako edo saihestutako berotegi efektuko gas baten kopuru baliokidea da. Ea. Informazio asko jaso dut denbora gutxian eta ea ulertzen dudan, Karbono kredituen salerosketa albidetzen duen sistema da, karbono merkatua, horrela titular moduan. Bai. Bale, hori orduan argi, baina karbono kreditu ez hitz egiten hasi zarenean hor ja apurba galdu naiz nagore. Lasai, karbono merkatuak esan bezala, karbono kreditutan kuantifikatzen dira eta finean ulertu behar dena da karbono kopuru eta murriztutako, baitutako edo saihestutako gas kopuru bera trukatu daitekeela. Kopuru horiek baliokideak izan behar dutela truke hori egin ahal izateko. Bale, ados, orain bai, ulertuta. Eskerrik asko nagore. Hala ere, ez da inerraza eoli, karbono merkatuek arrakasta izan dezaten, herrialdeek lankidetza konstantean jardun behar dute. Karbonoaren kontabilizazio zuzen bat egin behar dute, transakzioetan gardentasuna ziurtatu behar dute, giza eskubideen urraketen eta bestelako ondorio kaltegarrien aurka bermeak hartu behar dituzte, eta karbonoan neutroak diren produktuen eta zerbitzuen ekoiruzurrari eta ordezkaritza aukerari aurre egin behar diete. Ez da horren erraza orduan, kreditu edo trukaketa horiek egitearena. Baina uste dut, erraza ere ez dirudiela hori guztia kontrolatzea eta kudeatzea. Esan duzu, kontabilizazio zuzena egin behar dutela, gardentasuna ziurtatu behar dutela, giza eskubideen urraketen eta bestelako ondorio kaltegarrien aurka bermeak hartu behar dituztela, eta ekoiruzurrari eta ordezkaritza okerrari aurre egin behar dietela, ez? Hori guztia. Hori da, oso ongi laburbildu duzu. Eta aipatu duzu ere COP29an honen inguruko erabaki bat hartu dutela, ez? Erabakia zein da? Bai, Parisko akordioaren 6.2 eta 6.4 artikuluen ezarpenari buruzko akordio bat egin dute, zehazki, karbono isuria konpentsatzeko bonuen merkatu hori zein irizpidek gidatuko duten zehaztu dute. Zein bonu mota onartuko dituen eta zein prozedura jarraituko dituen hain zuzen. Bale, ados. Ea, hori dena ongi erregulatzen asmatzen duten zen badago lana. Gehien kutsatzen duten ibilgailuek mugatua izango dute sarrera Euskal Herriko hiri handietan. Beranduenez, 2025etik aurrera. Duela 2 urte irakurri genuen lerroburu hori. Izan ere, erakundeak orduan hasi ziren emisio gutxiko eremuei buruzko nondik norakoak definitzen. Baina izatez lehenagotik behar zuten abian, 2023tik hain zuzen ere.
Atzerapenarekin beraz, baina eremu horiek nahita ez izan behar dituzten hiriak hasiak dira mugitzen. Eremu batzuk indarrean dira jada, eta beste batzuk berriz horretarako bidean daude. Europako batasuna dago atzean. Frantziako eta Espainiako legediek haren zuzentarauei jarraikiz finkatu behar dituzte emisio gutxiko eremuak. Hego Euskal Herrian 50.000 biztanle baino gehiagoko hiriak dira. Iruña, Gasteiz, Bilbo, Donostia, Barakaldo, Getxo eta Irun hain justu ere. Bilbon eta Donostian eremu horiek indarrean daude jada. Gasteizen udaberrira arte atzeratu dute abian jartzeko eguna. Eta Iruñean bestalde alegazioak jasotzeko aldian daude. Barakaldo, Getxo eta Irun berriz azterketa lanetan ari dira. Ipar Euskal Herrian 150.000 biztanle baino gehiagoko hiri aglomerazioak dira jomuga. Hortaz eta hautetxien gehiengoak ala bozkatuta, Tarnos eta Hendaia artean dauden bideetan debekatuko ditu elkargoak auto kutsagarriak. Guztira, 125 kilometro kuadroko ingurune bat da hori, eta 11 herri biltzen ditu barnean. Bertan ere aurten jarriko dituzten neurriak indarrean. Emisio gutxiko eremuekin hirigune horietako ongizatea hobetu nahi da, eta horrekin batera noski aurre egin nahi zaio klima larrialdiari. Izan ere, gaur egun garraioak sortzen du atmosferara isurtzen den karbono dioxidoaren 15%, eta lurraren berotze globala ahalik eta gehien apaltzeko emisio horiek gutxitu beharra dago. Karbonoaz gain beste gai kutsagarri asko ere askatzen ditu trafikoak, eta horiek zuzenean eragiten diote airearen kalitateari. Europako batasunaren arabera, aire poluzioak 240.000 heriotza goiztiar inguru eragin zituen 2021 blokeko herrialdeetan. Trafiko istripuek eragindakoak halako 12. Gaurkoan beraz, emisio gutxiko eremuak izango ditugu hizpide. Eta horretarako ekologistak martxan taldeko Txapu Martin gonbidatu dugu Kinka podcastera. Eremu horien olakotasunez, Bilboko kasu partikularraz eta oro har garraio eredu ez aritzeko. Hasteko, eremu horietarako sarrera mugatzeko zehaztu diren etiketei buruz aritu da. Hemen ja daukagu guk desberdintasun handi bat. Eta da, gauzak apurtu bat arautzeko eta bideratzeko planteatzen dena dira etiketak. Trafiko zuzendaritza nagusiak zean da, zailkapen bat egin du, eta guk zailkapen honekin ez gaude ados. Kotxe berriak ja berez berdeak dira. Gama edo maila altuko kotxeak oso kutsatzaileak badira ere, maila horretan sartzen dira, kategoria horretan sartzen dira. Hori sub edo lau hiritarrak edo lan esango nukenik, oso kotxe astunak dira bat ere eraginkorrak, baina hauek berriak badira, orduan ez dute inolako arazorik etiketa berdea edateko. Gauza bera gertatzen da hibridoekin gauza biak dituzte, eta baita ere kategoria horretan sartzen dira. Eta gero etiketak emateko CO2, karbono dioxidoa, ez da holak kontuan hartzen den gauza nagusia, badaude beste gauza batzuk, nitrogeno oxidoa kontuan hartzen dira, eta horrek dira gehien bat zailkapen hori egiteko erabiltzen dela. Etiketen bidez hori zailkapen hori egitea, ez da oso bide egokia. Gure ustez, nahi badugu emisio gutxiko ereduak, zean da, definitzeko edo arautzeko, importantena da, alde batetik gauza bi saiaztu nahi ditugu. Kutsadura eta beste galdetik negutegi efektuko gaza. Eta horretan trafikoak duen eragina oso handia da. Orduan, plan orokor bat behar dugu trafikoa eta batez ere kotxe pribatuen erabilera arautzeko. Gonbidatuak Bilboko eremuen aplikazioi erreparatu die bereziki, eta prozesu horretan guztian antzeman dituen hainbat hutsune azaldu ditu. Bilboko kasuan guk arazoa planteatu ditugu udaletxeko arduradunekin. Ez digute kasurik egin, baina gauza batzuk hori azpimarratu nahi ditu. Haiek ikusteko ia berzeintzu diren kontaminazio edo kutsadura altua dutenak, erabili dituzten tresnak nahiko bereziak izan dira. Eta guk ez gara horrekin bat ere konforme egon.
Eta orduan azkenean planteatu duten eremua oso eremu berezia izan da, eta kotxoekin jarri beharko genuke, kasualitatea da azkenean abando eta indautxu izan dira eremu honen barruan babestuta agertu diren eskualdeak edo aldea. Eta horrek dira errenta handiena duten eremua. Orduan, udaletxeak ere onartu du, lortzen badugu, hiri erdigune hone berezi honetan, egiten badugu babes berezi bat, oraindik ere errenta handia duten pertsonentzako, azkenean privilegioak eta bereizketa soziala areagotu egingo da. Hori daku jartzen diogun lehenengo arazoa. Gainera, ikusten bada kotxe kopurua, eskualde edo eremu honetan kotxe kopurua altuagoa da, erdia baino altuagoa da, baina biztanleak direnez, ubide osoa izango dute haien kotxekin sartzeko. Eta arazoa sortuko da bestentzako. Eta gero beste arazo bat planteatu duguna izan da, zer egiten da ondoko aldeetan, inguruan sortzen diren errebote fenomenoak. Ondoko auzoetan jan beharko dute eskualde edo eremu honetan jaten ez dena. Hori baita ere, desoreka hori ez dugu oso justua ikusten. Hala kritiko agertu da Martin, eta defendatu du eremu horiek beste era batera planteatu beharko liratekeela. Ikusten duguna zer da, alde batetik motorizazioa, edo kotxe kopurua, eremu honetan altuena da. Beste aldetik dira errenta aldetik altuenak ere bai. Eta orduan eskaintzen zaie baita ere paradisu edo oso leku berezia, eta hor emisioak izango dira oraindik ere gutxiago. Orduan prozesu espekulatibo sortuko da, eta udaletxeak ere onartu du etxe bizitzen prezioak arestitu egingo dela eskualde horretan edo eremu honetan, gutxi gora bera 100%. Horregatik gu planteatzen dugu teknikoki gauzak beste modu batez planteatu behar direla. Egin nahi badugu horrelako eremuak izan behar dira hiri osoa hartuta. Eta duan planteatu behar dugu ia zelan antolatzen dugun hiri barruko mobilidadea beste modu batez. Eta noski, emisio gutxiko eremuak behar da, baliogarriak dira, baina ez da tresna bakarra. Eta orduan beste tresnak ere balantzan jarri behar ditugu. Halaber, autoelektrikoek ez bai honetan duten edo hobeto esandan izango duten rolaz ere hitz egin du. Izan ere, bada autoelektrikoek salbatu egingo gaituztela uste duenik. Baina Martinen ustez auto pribatuaren erabilera da afera, eta horren bestez horretan jarri behar da harreta. Beste tresnak badakigu zeintzuk diren. Da beste moetako mugikortasuna, oinezkoa, bizikleta eta batez ere garraio publikoa. Hortik ikusten dugu etor daitekena irtenbidea. Batzuk beti pentsatzen dute, emisio gutxiko eremuen inguruan, azkenean kotxe zaharrak desagertuko diela eta kotxe zaharren ordez agertuko dela kotxe berriak. Eta kotxe berri hauek izango dira kotxe elektrikoak. Baina hau apurtzu bat fikzio zientzia baino ez da. Oraindik ere kotxe elektrikoaren presentzia oso txikia da. Eta kotxe elektrikoaren presentzia areagotzeko arazoak izugarriak daude. Kotxe elektrikoaren produkzioa txikia da, garestia da, eta ezin izango dugu gaur egunean ezagutzen dugun kotxe kopurua ordezkatu. Behar da, azkenengo momentuan erabiltzen denean ez du kutsadura sortzen, baina kotxe elektrikoa produzitzeko kate osoan kutsadura sortu da, materialak biltzen, bateriak egiten, elektrizidadea sortzen, hori kate oso bada, eta kate horretan azkenean errentagarritasuna txikia da. Horregatik mugikortasuna bera birplanteatu behar dela uste du, eta hainbat gako eman ditu horretarako. Mugikortasuna planteatu behar dugu apurtzu bat lehentasunak ematen. Lehentasunak dira egiten den modu dinamiko edo modu aktiboan dagoen mugikortasuna. Bilbon 60-70 desplazamentu egiten dira oinez. Hori da gure hiriak eraikitzeko egin behar duguna pentsatu ia oinez zela mugitzen dugun. Oinezko esparruak askotan patzen ditugu, eta beti pentsatzen dugu dela kotxeak kendu, eta hor ez ipini ezer. Eta gu dinugu ez diseinatu behar dugu gure hiriak
mugitu ahal izateko oinez, baina mugituko ziurtasunez, pentsatuz umeak dauzela, mobilitate gutxiko pertsona dauzela, adine nagusiko pertsona dauzela, eta gero bizitzeko horrek konektatu behar ditugu garraio publikoaren geltokiekin, autobusarekin, edo metroarekin, edo trenarekin. Eta orduan, oinezko sare hori diseinatu behar da, eta hori da gaur egunean kontatzen ez dena. Birplanteamendu horretan, zalantzarik gabe, ardatz nagusietako bat izan behar du garraio publikoak. Apustu egin behar da horren alde, eta haren erabilera sustatu. Interesgarri izan da, azken egun hauetan, garraio publikoaren egoeran, egon den diskusioa, egon diren diru laguntzak, gero gaztentzako baita ere 12 urte baino gutxiagoko gazteak doainik izango dutela, planteatzen da hori 15 urtera arte zabaltzea. Hori guztia, gure ustez, oso ondo dator garraio publikoari ematen zaion garrantzia holan agerian ikusteko. Leko gunean agertu zen metroaren pasadan urteko emaitzak eta igoera izan da 8%, 9%. Metroa da garraio duina, garraio hori modernoa. Horren moduko garraioak garatu behar ditugu. Eta pentsatu behar da, autobusekin zer egiten den, eta ez azpiegiturak. Azpiegiturak gaur egunean gure ustez geldiarazi beharko genituzke, hori ez da irten bidea, eta hemen Bilbon doat daukagu proiektu bat, eta proiektu hori nahiko kaltegarria dela uste dugu, eta da Ibaipeko proiektu hori subfluvial. Diputazioak berak onartzen du horrekin kotxe pribatuaren erabilera 20-30 areagotu egingo zela. Emisio gutxiko eremuekin, aurrez esan bezala, hirietako ongizatea hobetu nahi da. Gas kutsadura, airearen kalitate kaskarra, gehiegizko zarata, asko dira trafikoak hirigunetan sortzen dituen kalteak. Eta kalte horiek zenbaterainokoak diren kalkulatzeko datuak ere badira gaur egun. Horietako bat eman du ekintzaileak, aire poluzioak erkidegoan eragindako heriotza goiztiarrei buruz. Hau planteatzen bada, komentatu dituzune arazoei aurre egiteko modu bat izan nahi du. Alde batetik kutsadura. Pasaden urteko emaitzak agertu dira eta Euskal Erkidegoan uste dut izan direla, 1.200 pertsona dira kutsaduraren kausa. Kutsadura baita ere gainera ez da holan leku guztietan eragin bera duen gauza bat. Kutsadura da airearen kalitate maila oso da, leku batzuetan oso bajua da, baina gero kotxeak ere beste gauza bat daukate, eta da emisioien ondorioz berotegi efektuko gaza sortzen dira, eta berotegi efektuko gazen ondorioz denok dakigu gaur egunean larrialdi klimatikoa sortzen ari da, badago tope bat, eta tope hori da azkeneko urte hauetan 1,5 graduko igoera, 1,5 graduko igoeraren inguruan gaude, eta larrialdi klimatikoaren ondorioz, orain dela gutxi ikusi dugu, Valentzian gertatu den zarraskia. Eta galdetik daukagu esan dugu kutsadura. Beste galdetik esan da larrialdi klimatikoa, baina beste galdetik ere da kotxeak berak okupatzen duten espazioa. Gure hirietan kotxearen espazioa, izugarria da. Hiriak diseinatuta daude eta diseinatzen ari dira kotxeak ibiltzeko eta ez pertsonak mugitzeko. Pertsonak izan behar dute dugu tasuna. Eta orduan kotxeari lekua, espazioa kendu behar zaio eta espazio hori berrantolatu behar da. Osatzen ari garen argazki honen aurrean, asko dira emisio gutxiko eremuak partxe modukoak direla uste duten ekintzaileak. Premisa horri heldu dio gonbidatuak, eta interpretazio horri zer deritzon azaldu du. Azkenean, hartzen da hiriaren zati bat. Hiriaren zati hori da hiriaren zati privilegiatuena. Eta orduan, nolabait esateko inozu, eta hor kentzen dituzun arazo txikia badira ere. Kentzen dituzun arazo txiki horiek albora pasatzen dituzu. Eta kentzen dituzun arazo txiki horiek albora pasatuta ere, oraindik ere, azpian dagoen arazoa ez dozu konpontzen. Orduan, kotxe mugitzeko nortzuk izango dituzte arazoa? Kotxe zarrak dituztenak. Kotxe zarrak dituztenak normalean zeintzu dira. Kotxe berriak erosteko ahalmen gutxiago dutenak. Orduan, ez da planteatzen mugikortasuna beste modu batez antolatu behar dela. Eta hori da gure ustez hemen dagoen
hori da partxe bat. Claro, partxe hori da apurtxo bat hori pentsatuz, gero kotxe elektrikoa baldin badatoz, ja irian desagertuko dela kutsadura, desagertuko da zarata, desagertuko da larrialdi klimatikoa, baina kotxe elektrikoak egiteko, azkenean baita ere da, arazoiek beste nonora garraiatzea. Horren aurrean, neurri ausartagoen falta seinalatu du. Eta beste behin, garraio publikoaren eta auto pribatuaren erabilera murriztearen alde egin du. Partxe batela, bai, Holanda guztiz ere, pentsatu behar dena da, eta hori inork ez dauka erantzuna, eta da, zelan egiten dugun, gaur egun kotxe pribatuak erabiltzen dutenak, garraio publikora pasatzeko. Garraio publikoa zabaltzen bada edo edatzen bada ere, ez da nahikoa eta neurri, hola murrizteko neurri batzuk hartu beharko dira kotxe pribatuen aurrean. Baina gutxienez, neurri horiek apurtzu bat hola, danontzako berdini izan beharko lirateke. Garraio publikoen inguruan egon dena edo agertu den irudian ere ustez oso interesgarria izan da. Garraio publikoa izan behar da, garraio publikoa, kalitatezkoa, garraio publikoa, baina diru aldetik ere laguntzak egon behar dira, eta eztabaida dago, ia ber guztiz debalde edo guztiz doainik izan behar den ala ez, horretan jendeak eritzi desberdina ditu, baina horren ondora, horren hurbilera joan beharko litzateke irten bidea. Guretzako hau partxe bada, baina Holanda guztiz ere partxea izan da, uste dugu murriztu egin behar dela kotxe pribatuen erabilera. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Hurrengo asteartean, Txapu Martin. Kinka, etorkizun bizigarriak irudikatzeko. Amaitu dugu gaurko atala. Bai, baina joan baino lehen, errepaso txiki bat, ez da, betiko moduan. Zertaz hitz egin dugu gaur Nagore, freskatu idazu memoria. Karbono merkatu ez hitz egin dugu hiztegian, eta erreportajean aldiz emisio gutxiko eremu ez aritu gara. Argazki orokor bat egin dugu, eta lokatzetan sartu gara Txapu Martin ekologistak martxan taldeko kidearekin. Hori da, eta orain, belarria goxatzera. Zer kanturekin Nagore? Gaurkoan, Nakar taldearen MBBDM kantuarekin. Pila bat gustatzen zait. Astebete barru izango duzue gure berri, kinkaren bonus track berezian, eta 2 aste barru berriz, gaurkoan bezala, ohiko erritmoan. Berriaren, klima eta natura krisiari buruzko kinka podcastean. Eta gogoratu entzule, hitzordu horiek egin ahal izateko beharrezkoa zaitugula. Beraz, gustura entzuten bagaituzu, arpidetu buletinera eta egin berria laguna. Eskerrik asko Oli eta eskerrik asko Uinez bestaldea zaudeten guztioi ere. Eskerrik asko.
bat daukagu bihotzean.